Guretzat ere oso importantia izan da begiratzia berria handik zer dagoen, ikusten genuen edaten ahal genuela eta gainea aurkitzen ahal genuela gure eredurako interesgarria ziren proposamenak Europari begira. Batzuk izan dira ekarpen handikoak, eta benetan interesgarriak, adibidez egin genuen kompetentzien inguruko proiektua Erasmus Plus horretan izan zen oso arrakastatsua, ze hortan ere aintzindaritza aurrera eman genuen, gure proiektu batekin, blog proiektuarekin. Azkeneko biak, bai Poliuniberse izan da matematika, geometria eta artea, izan da bat benetan ekarpen handia ekarri duena eta gure ikastoletan guztietan nola partaidetza egondana eta aurrera ematen nahi diena era oso interesgarri batean momentu honetan. Eta azkena izan da Txak Planet, honekin aritu gea baita ere programaziorako hizkuntza irakasten. Hain zuzen ere egiteko era hori, egiteko era kolektiboan izan dela benetan proiektuak sortzeko geho, ziur aski horietako marka berezi bat.